Ongietorri, Alberto. Kaixo, Alberto, ongietorri. Aldeon. Alberto, hortxe, ondoan duzu, liburua? Bai. Eta liburu hau beharrezkoa da. Bai, uste du, baietz, guri ez zaigu gustatzen esaten digutenean liburua beharrezkoa dela, ez? Gustatzen zaigu esatea liburu interesgarria dela edo liburua, baina ulertzen dut zen esaten duzun, bai. Bueno, guk ikusi genuen gai hori, bueno, estanda egin zigun, enbat arrazoiren gatik, eta hasi ginen ikusten, eta berara kontuatu ginen, honi buruz, ez zegoela, ez erridatzia, edo ikertu, edo, ja, ez bakarri tabu zen, tabu aspaldian zen, baina oraindik gure inguru zabalean, pixkatu honi buruz izketan nahi zenean, ba, kontuatu ginen, hemen oso gutxi idatzi eta zegoela, eta orduan, ba, hiru lagunok, kasetari, ni Miren Rubio eta Inigo Astiz, jarri ginen pixkatorren eskizan, eta, bueno, bat ez zitzaigun, lehen aproximazio bat, lehen hurbilpen bat, ba, gai honek Euskal Herrian izan duen, bueno, benetako garrantziaz, ezta? Eta, bueno, esan daiteke bere momentuan, bueno, bere papera egin zula liburuak. Eta zeuk adibidez, jakina izenuen zergatik izan ote zen hura isiltasunaren gizartea, ezta? Liburu hau izan daiteke tresna bat isiltasun horretatik ateratzeko? Bueno, nik uste liburu hau, bere momentuan atea zenean, orduko garai hartan, ez naiz aspaldiko liburu batezari, duela 5 urte atea zen liburua. Baina ikaragarria da ikustea ze alde dagoen 2017-tik ona gai honi dagokion, ezta? Orduan, bueno, izan zen isiltasuna usteko gauza bat, gauza xume bat, liburu bat, euskeraz, kazetaritza liburu bat, ez da toki guzti eta iristen den liburu bat, eta baina bere marka utzi zuen hor, eta gero, moski prentsan egindako beste gauza batzuekin da hori, joan da isiltasuna apurtzen, baina egia da, gaur egun nola pentsatuta zenbat gauza aldatu diren 5 urteetan bakarrik gai honi dagokien, ez da. Zuri dena den Spotlight pelikulak zabaldu zizun ideia, nolabait? Bai. Bai, Spotlight pelikula 2016an, uste, Oscar sarietan gainean saritu zutena, pelikula niretzako oso, bueno, pelikula amerikano tipiko bat, kazetaritza eta hango kazetaritza epikoa eta taldeak eta azterketa eta hori. Karo, oso interesgarria zen kazetaritzaren ikuspegi nola egiten den kazetaritza, ezta, baina gero gaia zen sexu abusua eta nola Boston Globe Estatu Batuetako egunkari garrantzitsuenetako batek nola salatu, nola destapatu zuen neurri batean gaien, osea, abusuen gaia, ezta. Eta ni atean nintzen pelikulatik impactatuta, bueno, gustatu zaidako pelikula, baina gogorarazi zidalako sekula nahastu ez neukan esperientzia bat Irungo Lasaien, ba, nik ezagutu nun giro hori, nik ez nituen abusuak zuzenean jasan, baina nik ezagutu nun zer zen pelikula hartan badago esaldi bat esaten duna elkartzen direnean handik urte askotara bi ikasle hoi, batek galdetzen dio beste dizu, ze ekipoan zauden, zuzuten jokei ekipoan edo ez, inengoen saskibaloi ekipoan da. Jokei ekipoan egon izan bazina, zu ere abusatu izango zinean. Honi konturatu nintzen, gu ere egon ginela, ni egon izan banintz ez nire klasean da ez nire goera hortan, eta ondoko goelan eta behar bada ni abusatu izango nintzen da. Horre piztu zidan pixkat, bueno, konzientzia hori kontatu behar zela. Eta zu jokei ekipo horretan sentitu zinen neurri batean ez da, eta urrengo egunean edo hortik gutxira artikulu bat argitaratu zenuen berrian. Bai, bai, pixkat kontatu nuen, batzen daiz artikula zela, Spotlight gaur eta hemen, osea, beti duzen zaigu Spotlight estatu batua zondo egiten den kaseta ditzatzen, baina hemen gaur egun zer egiten dugu guk. Eta bini pixka errebindikatzen nuen hori kasetaritzaren, bueno, balio hori, hemen, euskeraz, eta eta orduan artikulu horre izan zuen behi hartzuna, eta ba, jende batek, bueno, bizpailu lagunek idatzi intziguten, zidaten, kaso hortan, esateko bazbila, nik esperientzia hori izan nuen, da, nik abusatu izan nintzen, ondanda, atea ziren beste artikulu batzu berrian da hori, eta hortik sortu zen ligura, ba, guazen biltzera, guazen ikustea zer dagoen, eta ez ginen joan, enbeste, guazen kaso asko ateatzera, edo guazen kaso konkretokin,
interesatu zitzaigun kontekstualizatzea pixka, zergatik hartatzen den gazo haiek, zergatik isiltasuna lehen aipatu zuen, zergatik dagoen gaur egun hemen, eta ezain beste kasu, horregatik ez daude kasu asko, baina ikusten da, bueno, ba, ze mekanika dauden lehen zuen lankideak aipatu duen boterearen dinamika, ezta? Ze garrantzitsua den hori, eta nola ikusten den horako kasuetan, ezta? Hala ere, zuen liburuan bost testigantza zehatz daude, ezta? Abusoa jasotakoenak, eta modu anonimoan eman zuten testigantza. Bai, oraindik jendeari asko kostatzen zaio. Gero bakizu zertatzen den, jendeari ez da bakarrik kostatzen zaio, da jendeak ez du protagonismo nahi, baina ez da bakarrik lotxagatik, edo behar sentitzen dira, haien historia dela beste bat, eta nik uste dut, haiek nahi dutela, nik batzen naiz, nahi galdetu izan diate, hor agertzen diren batzuen, kontaktuak eskatu izkiate, eta izu, eta ez dute nahi, ezke nik ez dut ibili nahi, orain, ez nila kontatu behin, eta jazta, ni kontatu dut zuri entzun izulako, eta zu kontatu zenun, orduan, nahi dute kate hori, ez dute protagonismo, nahi, urte asko pasa dira, tabu da, oraindik, zen, maten du ari dela bizkate, bueno, ba, konpuerta horiek edo irekitzen bizkate, eta, bai, jendeak ez du sentitzen bere burua protagonista bezala. Bai, dena den, zuk artikulu hori idazteak soka ekarri zuen, eta etorri ziren ez, alako gerturatze batzuk, urbiltze batzuk, dei batzuk jaso zenituen. Bai, horietako eta ez, ba, hemen Gipuzkoan oso ezaguna izan zen kasu bat, hemengo bikari horiena, Juan Cruz Mendizabalen, bueno, gazte abusatutako batek deitu zidan, behekin elkartu nintzen, eta hortik atera zen beste soka luze bat, gero hemen Gipuzkoan ze handia izan zuena, Oiartzuna handia izan zuena, eta beste lagu batzuk Iruñan ondarrun ibilitakoak, eta hori bai, nik uste jendea, eta jende horrek ere esatzen, jo, eske irakurri nun ez dakit nori, dakit nork esan zuen, eta esan, jo, nik ere hau kontatu behar dut. Eta oso importante ditzen zaio jendeari, erakustea ez dialdela bakarrik. Hau da, ez zait niri bakarrik gertatu, bakitau orokorra dela. Orduan, entzutea beste jende bat eta ikustea behintzako importantea da. Bai, eta agian beste baten ausardiak, ez da? Norbere ausardia ere ekarlezak. Bai. Eta hori, sentitzea, nik honi sinistu diot, behaz nire ere sinistuko diate. Hori oso importantea behintzat. Eta entzuna, sentitzea. Bai. Sentitzea, ez dela haiek asmatutako zerbait, edo hainbeste isiltasuna gondain, hainbeste, goatzen ez, gure garaian ere, inguruko jendea edo, olako zerbait izan bazuen, etxan kontatu eta ez zuten sinisten. Osea, Elizaren boterea eta apaizen eta anaien boterein handia zen, orduan, nahiz eta urte asko pasa, sentitzea, bale, sinisten diate, kontatuko dut ez, hori oso importantea da jendea entzat. Alberto, liburu hau egiteko elkarrezketa asko egin dituzue biktimeekin, zer eskatzen dute biktimek? Batez ere esan dudana, sinestua izatea. Haiek gustatzen zaien, denek esatu dute, justizia oso zaila da. Urte asko pasa dira, ezin da epaiketarik egin, preskribituta daude, aitortza, bueno, inporta zaien, noski, guain Eliza, bueno, ari da, ez, pausu batzuk emana ditu, pixkate onartzeko, eta behi interesatzen bat ez egia esatea, hau nahi gertatu zitzaian, ez nun nik asmatu. Hau gertatu zen, zitzaian nahi bakarri gertatu, baina behira, ari ateatzen. Orduan, egia hori nik uste dut oso importantea da behar entzat. Sentitzea, hori, sinisten, jendeak sinisten dutela.